Bizkaiko metaleko langileak, eta Ormazabal aurrean gaude, eta Ormazabal aurrean gaude, ze enpresa bat dagoena FBMko zuzendaritzan. Eta orduan ardura bat dauka hitzarmenaren blokeoan. Gaurko ekimenaren helburua da adieraztea beraiek hitzarmena blokeatzen jarraitzen badute, guk enpresak blokeatuko ditugula. Galdera bat zuzen bat egin nahi diogu Eusko Jaurlaritzari eta Urkullu lehendakariari. Ea ze eskaintza egiten dio Eusko Jaurlaritzak metaleko langileei. Ze gaur ikusi dugu beste behin ere, zein den beraien eskaintza, ertzaintza bidaltzea langileak erretenitzera, langileak jipoitzera, gure mobilizazioak oztopatzera, eta bitartean ikusten dugu Eusko Jaurlaritza eta Urkullu lehendakaria patronalarekin argazkiak ateratzen. Los tiquetes del patrón, aquí están, estos son los tiquetes del patrón. Es Kiroliques. Es Kiroliques. Kontzentrazio pazifiko bat egin dugu, zaintza presentzia handi batekin eta jarrera gogorrarekin. Bestalde, argi utzi nahi dugu, aste honetan bi egun greba ditugula, ostegun eta ostiralean eta datorren astean ere asteazkenean. Hortaz, gaurko mailan beharrezkoa da exigentzia jartzea mahai gainean ez. Edukiak dituen proposamena jartzeko mahai gainean negoziatzen hasteko. Bestela ezinezkoa da. Erosmen ahalmena defendatu behar dugu, erosmen ahalmena mantentzea beharrezkoa da. Eta hortaz, borroka jarraituko du, negoziazioa baita, baina borroka jarraituko du.